Urruñara joan da txapela eta bertan egin dugu txapeldunarekin zita. Begitartean nabari zaio asetasuna, pozik txapela ibilbide baten parte harrapatu duelako. Txapelagatik baino gehiago bide baten ondorio delako, ez? Eta uste dut txapelketa hontan izena eman nuenean garbi neukan bide hori erakustea zela helburuetako bat. Bueno, uste dut zentzu hortan bideak ederrago egiten duela gailurra, ez. Etapa bat atzean utzita, nahi zuen bertsolari hori izateko grina zeman zuen izena aurtengo Xilaban. Gainera banekien nere rola edo nere papera ere hori zela, saio oso on bat egitea. Zure burua kolokatzea zure esku dauden parametroen arabera. Nik ezin dut erabaki ze gai tokatuko zaidan, ezin dut erabaki zema puntu jarriko didaten, baina bersotan nik egiten dut. Eta nik erabaki izaken nola egin nahi dudan bersotan. Izan ere, txapela helburua etzela argi utzi zuen saioko agurrean. Ez baitu txapel beharrik izan, maitatua sentitzeko, maitatua... Bide berrian eroso nabari zaio merezitako txapela jantzi du bertsolari urruñarrak.